arnas aparatua eta arnasketa. Arnas aparatuaren zatiak. Suduro biak, gure gorputzera airea iritzi eta ateratzeko dira. Gero, airea biriketara joateko garbitu, berotu eta hezetu egiten da. Faringea, elikagaiak hestegorrira joaten dira, baina biriketara airea pasatzeko bide ere bada. Laringea, faringea eta trakea lotzen dituen ia da. Airea laringetik pasatzen da, ahokordak mugitzen ditu, orduan ahotsa ateratzen da. Trakea, bronkiotara iristen den hodia da, eta eraztun asko daude. Bronkioak, biriketara iristen diren bi hobiak dira, baina airea iristeko bronkiolotan bukatzen da. Gero, alveolo daude. Arnasketa prozesua. Oxigenoa suduro bite gure gorputzera sartzen da, eta karbono dioxidoa botatzen da. Bi prozesu daude. Bat, arnasketa mugimenduak. Airea sartu eta botatzen duten mugimenduak dira. Alveoloak oxigenoa eta dioxido karbonoa trokatzen laguntzen dute.